Balenciaga Fundazioa zezenari moduan, museo honetan nire fundazioaren misioa gauzatzea. Eta horretarako, zabaltzen ganetako berri honetan, hiru lanarlo nagusiak ikusten ditut nik proiektuaren etorkizunaren ezinbesteko kide. Lehenbizikoa, museoko prozesua sustengatzea da. Museo hau gaztea da, udan egingo beteko dutu 3 urte, eta hori oso gutxi da museoen munduan. Aipatuko nukeen bigarren lan ildoa nazioarteko presentzia indartzea da. Eta nazioarteko ospea da figura Balenciaga modaren, artearen eta diseinaren publiko espezifikoek ezaguna eta miretzia. Azken lanarloa gure gizartearekin lotura edo konexioa izan da.